Euno jainguak. Bueno ba, beste behin ere, hemen Bia Berdean, Aldameseko trena pasatzen den toki berberean, bideotarako eta materiala biltzen, baina gaurkoan hortaz aparte, abenturatxoa dugu. Eta gaurkoan, Bia Berde honetatik sartua, joango gara bigarren parte hortara, Lalimotxe izeneko bigarren zati horretara, eta Lalimotxe Bia Berde hori kolitza errekastuaren magala baliatzen du Traslaviñara arte joateko. Eta, hemen inguruan Pobalekoa, La Hoya eta Baldibiango olak ditugune bezalaxe, antxe kolitzan ere beste 3 daude, naizta, ja 3 ere lurra jota dauden, eta horietxek bilatzera eta grabatzera abiatu naiz gaurkoan. Egune ederra dugu, hotza bai, haizea hotz eta bilorendi, martxoan, justo martxoko azken egunean gaude, eta uta berria daindik, harima berotu beharrean dago. Eta basaten nuenez, gaurko abenturilla, biziklitero kaskoa edo MTB kaskoa alde batera utzi, eta Indiana Jonesen sombrero hura hartua, alaxe abiatu berri naiz, abentura bilatzea. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zorigaiztoa protagonista, lo dijo un artista vasco. hortxe behan, Barbadun ibaiak egiten duen harana. Hortxe behan badago, hortik pasatzen da Pobaletik Muskizean zadoan beste bidetxo politori, eta arantzako bidean, Barbadu Merkadillo edo Maior deitzen den erreka edo ibaia. Uraren ere, guke horre geldoki tabernan, desbiderapen hartuko dugu, Argentalserantza joango gara, baina ibai honen edo erreka honen enbor nagusia Soportarantza jarraitzen du. Soportarantza baina Merkadillo ausorantza. Merkadillo auzoan dago zuzen ere Soportako udaletxea, badakizue hauek ere, Alaban bezala, kuadrilla dauden bezala, hemen ere haranak eta kontzejuek eta bilek osatzen dituztela munizipio edo munizipio bakoitza. Hauek ekarterria dira, eta nik ez dakit hemen Elizate izena erabiltzerik dugun. Nik uste ezetz, hemen ez dira ante iglesiak, Bizkaian bai, baina, deskubritzen ari garenez, enkarterriak Bizkaia aparteko beste kontzeptu bat dira, eta gainera gaur egunean Bizkaiari lotuta dagoen sudur hori, antza denez, historikoki erlazio handiagoa izan du mendien bestaldean dituen bi lurraldekin, hau da, Kantabreko iparraldeko lurraldekin eta Burgos iparraldeko hegoalderantza duen beste lurrekin, Nerbioi ibaiaz araindiko lurrekin baino gehiago, hau da, Bizkaia nuklearra ditzen diogun lurroien ekiko erlazioa. Beraz, hori interesgarria. Beraz, goazen horra bera, Bia Berdetik lehenago, baina Barbadun ibaiaren urak aurkitu bitartean eta gero kolitzara sartuko gara, kolitza edo goritza, baina dena den izenarekin jakingo duzue nondik datorren erreka hori. Hain zuzen ere, hau Bizkaiko, Bizkaiko monte bozinero horietako batetik. Baina esaten dut, Bizkaian karterriak, ez dakit ni kontzeptu lotailuak diren.
Bueno, Kastaina auzoa hemen, hortik atzetik, ja, Alenerantzako bidea dugu, Alenera heltzeko mendiko bidea, eta guk hemendeke aurrera ja, Soprotako auzo honetatik aurrera, pixkanaka Arzentalesera helduko gara eta Kolitza errekara. Kolitza erreka horatzean dagoen Merkadillo auzoan batzen zaio edo biltzen zaio Maior Merkadillo Barbadune ibaiari edo errekari. Beraz, Las Barrietas auzora heltzen garenerako, gure desagertutako oholetariko, erreka oholetariko lehenengo aurkitzen dugun. Ez da erresa izango. La Barrieta auzoan gaude, bekoan, beste batago goixiago, hori da Tas Eliza, izena benetan kuriosoa, saiatuko gara jakitenea sede montre den hori, eta hortxe Kolitza erreka, eta antzanez hor pista badago, saiatuko gara pasatu daitekeen Elizaren atzean, eta hortxe berton leudeke, Olaren arrastoak, Olabarritako 19. mendeko Olaren arrastoak. Berazea, bronkastidaten botatzen, ze langa badao eta bate daki, baina guazen probatzera. Eta usua bera nahiko interesantea, ze hementxe bia berdetik berantzakoan, pare bat etxe daude hor, harri nahiko zaharra dutenak, eta lehiotxo txikiak ere ikusi daitezke bi baserri horien paretetan, beraz, enkartado hitzaren esanaia teoria asko ditu, eta banderitzo kontu horien inguruko gauzatxoak kontatzen dituzte, nola hemen lapurrak edo bandidoak edo bere garaian egongo ziren pilo bat, eta baserriak ere noski horretxeak igual fortifikatuak egongo ziren. Hementxe langa, teilatu bat ikusten da hortxepean, eta biziketatu eta banoa horra, ez dakit hau, Badiru baietz, pasatu gaitezkela. Venga, pasen aurrera. Hementxe ohikoa dene ura eta bertoko tramankulura bideratzeko kanaltxoa edo, hor alboan Kolitza errekastoa, eta hementxe etxea. Etxea dintzu badirudi etxe bizitzarako edo, teilatu eta ikusten duzu berria duela, hortxe alboan zera daude, arditxoa daude, beraz baten batek erosila dauka ganaduarentzako. Hemen ateak eta irekita dituzte, eta hemen inguruan sos ikustean, zirra txakurrik ez da hoen, zer bestela, alako kontuak ere izan baditugu. Hemendik eta ez da ikusten, karakteristika beretzirik, gero papeletan eta ikusi jadokate, garai bateko tramokalu guztiak eta galduta dituela, beraz, hor ganadu eta izango dute sartuta, baina, etxea bintzet mantentzen da, oso reformatua baita, eta, pareajeare, hemen arditxoak, Gainera, langa eta ireki dauka, tipuak, hemen ikusten banaude ziurrenik, bronkazo. Baina, ikusten duzu, panoramaika bat egingo dugu, eta lekua benetan polita. Zabalune txiki bat da, hemen Kolitza errekastoaren inguruan, eta egia ezeteko eta arditxoak eta izateko leku paregabea. Hor inguruan ere, beste arrasto batzuk izango ditu garai bateko olarenak. Hau esan beharra dago, ze lehen irakurri dut, antzaenez hor pisuan daukan edo beko aldean dauken dituen arritxoak, ze bestea modernoago dira, esaten dute bertokoek,
garai bateko ola baten, ba, igual 16. Mendeko izango zen ola baten, harriekin egin zutela. Eta hau berez, ezagutu izan da errota bezala, ez ola bezala. Baina, bueno, histori hori badauka baita ere Olabarritako edo Lasbarritaseko ola zaharrarekin. Beraz, bueno, hau segelitu zaigu, nahiz eta esaten zuena ez, nahiko oso transformatuta dagoen. Hala, guazen, hau lehenengoa da, guazen bigarrenaren bila. Hau aurkitzea erresa izan da. Bueno, horretxe ikusten duzu, ez da askorik ikusten. Bueno, gero esatak unaz, baina, bueno, esan dakua, Honetxek, gozen berantza bere, zer reflejoarekin eta bere hemen ilunpetan hartzen duen hobeto koloria, askorik ez da ikusten, ikatsiz. Bueno, ez da ikusten batez. Zasierten eta mendaukana da, hori, gore igotzeko eskailera batzuk, ez dakit ikusten den. Karo, sarrera hotxe goian dauka eta hauek eskaileratxoa dira. Lehen aurreko aldean eta hor fokoarekin ibili naiz eta ikusten zailan, bueno, hola azpilerak ez, baina, bueno, liotxo txiki bat, ertaroko izan zitekena. Eta, bueno, hemen albogoan lanean zegoen beste pertsona batik aldetu diotera, bazekien, hau dorretxe izan dakoa zen, etzekien. Baina antzaen ez, hau bai, Eta salgai da, Beraz, hori Zubiritako jauretxea bezala, bueno, hemen patrimonio eta galduz doa. Eta, honen, Lasbarritaseko dorretxe honen zerak eta bilatuko ditut interneten, aurkitzen ditudan. Baina, bueno, aurkikuntza berezi bat, eta, bueno, ertaroko kontuei buruzko beste dokumentari bat ere egingo dugu noizbait. Baina, oraingoan, olak. Eta sekaikoan naizen, Lehen eta errepideatetik eta txoroa nahi egiten ibili naiz, Olabarretako ola argazki batzuk eta hortxe goian egon naiz, beste aldean, eta bira, ametxe bertan dago, Pena, arbolatxoak eta ditu azita, eta hortxe ikusten duzue, hori, kanalan, ura kanaleztatzeko muretea edo, eta hemen atzean, oraintxe erakutsiko dizuet, holan arrast. Ez dakit hau izango da, Santelizeseko ola, baina hau ere arrasto nahiko nabarmena, eta ez dakit hor bisiketa ikusten duzuen, nire kasparen gainean errobide ikusten da hortxe. Hori bia berdea da, Osea, hementxe alboan dugu, eta bai, egia da, ez dela deusik ikusten. Hortxe baita ere, ura sartzen zen zurotxoa eta horren granajeak eta mugituko zituen. Izango da, Izan ziteken baita, Trasladinako trenaren kontutxoren bat, baina ez dut uste. Ez, hola, hori hola da, hola.
Bueno ba, Kolitza errekari agur esango diogu, eta zuei ere, berdina. Hurrengo arte, eta... bueno, Kolitzako errekako hola hauen historiak eta estratzea etorri gara lehenengoz. Hurrena, merkadi inguruan dauden beste hola eta errota batzuen historia ezagutzera joango gara baita ere. Eta horrela, pixkanaka, Barbadun, Ibaiko zonalde guztiaren paso txiki bat egiteko. Holak 18. mendean asko, 18-17 mendean hasi ziren, 19. mendera iraun zuten, eta aretxe beste teknologi berri batzuei eman zien testigua edo. Eta hola horiek ere justo errekalgoetan zeudenez, testigantza edo testigu berri ura etorri zen heinean, eta Burnia ere meategietatik itsasora eraman behartzenez, noski errekak probesten ziren, ze haiek gai batean komunikabideak ziren, eta gerora ere zorua edo terrenoa nolabait ere zindua zuten, eta beraz oso erraza zen trena justo ibai eta erreka horien babesean jasotzea. Beraz, horretxegatik ere, gaur egunean errepideak, trenak, guztiak ere asko ibai bazterretan ditugu. Eta, hau ere, garai batean erromatarrek jakin bazekiten. Eta arrazoia oso simplea da. Urak bere bidea egiten duen bezala, errepide bat egiten dugun bakoitzean, kanalizazio bat egin behar da, ur horrek errepidea bera ez apusteko. Eta, ibai baten alboan egiten badugu errepide hori bera, azkenean, ibaia berak egiten du kanalizazio lan guzti hori. Bueno, hau erromari buruzko azkenengo bideotan ikusutan azkenengo txorakeria, zuei urren artio esan, eta urrengo baten zer okurritzen zaigun. Aio! Tabasco.